Ni Miren Azkarate Bilar naiz. Umetan gure etxean euskeraz itzaite izan. Oso euskalduna etzan Donostia baten, euskera zan etxekoa, baina nolabait bazan defenditu beharrekoa, gorde beharrekoa, Estok Amairuk zerian Victoria Eugenian kantatzezunean, Trinidade plazan egon zitezken euskal jaiak, euskal kantagintza, Santo Tomas egunean egiten zan euskal antzerkia, antzokizarrean, gu mundu horretan beti ibiltzen ginean bete-betean.